Ainara eta Izaskun gara, eta Txaramela kooperatiba osatzen dugu. Txaramela hasieratik izan ditu bi lan ildo, batetik hori pasta ekoizpena, eta beste bigarren ardatza ingurumen heziketa, guk ezagutu genuen ingurumen heziketa programa batean, beharrean, bulego baten, eta handik jaio zen ideia. Elikadura eta ingurumen eskola sortu dugu, eta tailer eta ikastaro desberdinak ematen dugu, beti kontuan hartuta hori elikadura eta ingurumena. Hasi ginen bueltaka, gustatuko litzaigukela berreskuratu antzineko galduta zegoen ofizio bat, zala errotariaren lana, ez? Eta orduan hor hasi ginen errota, zerealak eta horreri buelta ematen moten buratu zitzaigun pasta egitearena. Konturatu ginen hemen jaten zen pasta guztia kanpotik zetorrela, gainera zen kalitate txarrekoa eta horregatik pentsatu genuen ideia ona izango zen hemengo produktuekin pasta bat ekoiztea. Apurka hasi ginen hori aztertzen nolako zerealak zeuden hemen antzinean Euskal Herri, Bizkaian konkretuki. Hasi ginen errotaz errota behiratzen, zerrotak zeuden oraindik ere bizirik, eta holan... Pasta egiten ikasten. Pasta, karo, ez geneukan ideripez, ezertaz. Eta orduan, eta gainera, erabaki genuen pasta, egin behar genuen pasta izango zala barazkiekin. Orduan, bebai hasi ginen hortuarekin. Hasieratik gure baloreak izan dira beti bertako produktuak erabiltzen eta elikadura buru jabetzaren barruan. Emakumeen artean dagoen harremana desberdina dela, berezia sortzen diren sortzen den sarea edo eta lan egiteko modua ezberdina da emakumeen artean eta edo gizonen artean. Eta ikusten dugu azkenean gure egunerokotasunean bi neska gara eta sortzen ditugu hainbat sare beste emakumeekin, joera hori badaukagu. Agian ez dela izan aukeratu dugun gauza bat, baina holan suertatu da zeo zerrengatik. Gure kasuan ez dugu sentitu oztoporik. Ia da lehenengo sektorea oraindik ere oso maskulinizatuta dagoela, baina gure kasuan nik uste dut ez gaudela hasieran hasi ginen hortuarekin eta igual lurrarekin harreman zuzenagoa dauzkaten emakumeak oztopo gehiago topatzen dituztela. Gure kasuan gaude transformazio edo beste bigarren puntu batean, transformazioan, eta ez dugu somatu lan. Azken finean gu ez gara baserritarrak eta zentzu horretan ikuste dute oztopo gehien igual dituenak izan dira betidanik emakume baserritarrak, paper guztiak edukitzeko beti gondira bigarren planu batean, legalki. Zentzu horretan guk beste... Eta sentitzen gara enpoderatuak gure lanean eta egiten dugunarekin. Orduan nik uste dut, holan jarrera horrekin zailagoa da ez dakit erasoak sentitzea edo oso argi daukagula nahi duguna egin eta oso segura gaude gure proiektuarekin. Orduan, eta egiten da ari da lan oso handia, nekazal munduan feminismoa barneratzeko eta alderantziz feminismoaren munduan elikadura buru jabetza txertatzeko. Orduan, daramatza urteak etzaldeko emakume, baina egia da azkenengo 2 urtetan gero eta indar gehiago hartzen ari garela eta lan handia egiten ari da legearen aldetik, zelan lehen komentatugu lehengo baserritarrak emakumeak ez zeukaten eskubide berdinak lurran eskura lurraren jabetzaren kontuan eta oso pozik
hori oso talde dinamikoa da eta azkenean bertan konpartitu aldituzu emakumeak ditugun. Bai. Guk hori oso importantea ikusten dugu, hori gure artean, hori batzea, harremanak sendotzea, nahi dugun neurrian, egia da gauza asko dagoela eta beti ezin dugula egon leku guztietan, baina gure artean batzea, gure arazoak konpartitzea, hori ez bakarrik lehenengo sektorean lan egitearren edo elikadura burujabetzaren hildoan lan egitearren, baina zentzu guztietan emakumeak batzea eta egotea eta hori barrutik hitz egitea eta gure gauzetaz berbaitea, gure ustez da hori oinarria gauzak aldatzeko eta batez ere guk gero eta hobeto egoteko, gero eta ziurragoak izateko.